Ikasle berri bat etorri da ikastetxera eta zure laguntza behar du. Ongi da, lagunduko du. Zer, ikasle berria zara, ezta? Zu itxaso, utzi Markus Baker. Zer egingo dira zua? Gau honetan nirekin etxe zorgindu batera etortzen bazara, Markos eta zuei eta zuri bakarrik hasiko zaituzte. Ongi da. Itxaso, zer zaitezu da? Ondo da. Zer zaitezu da? Zerbait entzun dut. Nik ere bai. Itxaso beldurti bat da. Bai, egia da, putu ezagun bakarrik. Guazen aurrean. Goda zombia. Joder, guazen miratzea. Hemen egon daiteke, zombia. Zombi! Zombi madarikatu da, non egongo dira? Egia da, gaur Amezen partidua dago. Bertan egon daiteke. Bai, guazen.